ja nire proiektu bat martxan jarri, azpenditik handakan gogoa, bai feminismotik iteko lana, euskeraz, eta bi gauza horiek oinarri hartuta sortu dut MIR komunikazio grafikoa. Eta, diseinu grafiko lanak ite ditut, feminismotik eta euskeraz, eta modu jasangarri baten. Hasita, pixkat urrats baten laguntzakin baita ere, pixkat jarri nintzen lan batzuk iten ikasteko eta pixkat esperientzia hartzeko, eta orain hasten nahi naiz, autonoma bezala jarri naiz, eta urrats baten izena eman dut baita ere, urrats batzaren apuntatu naiz pixkat sare hori sortzeko, ezagutzeko elkarren artean, eta enpresa desberdinekin kolaborazioak eta sustatzea ditula eta oso interesgarria iritsi zait. Eta, orain hori hortan nahi naiz, bezero berrik lortzen eta pixka nire marka finkatzen.